Kaixo, ni Eider naiz, hau Domus da, animalien heziketa zentroa eta Gipuzkoarra naiz. Animaliak beti izan dira nire pasioa eta ikusi nun zentro baten beharra zegoela. Gehien bat txakurrekin, ze dagona beraien harremanean aldatu nahiko luketenak. Eta gero katuekin ere bai, ez dut ulertzen zergatik egiten duna. Hau da espazio bat txakurrak desfogatzeko, jolasteko, nire gurasoak baserrikoak zian, eta esaten zuten etxean animalirik etzala eduki behar, baina bai eduki dut aukera ardiekin, hauntzekin, untxiekin, harremantzeko. Gizarte zientziak ikasi nituen, orduan hasieran nire lehenengo lanak ez zuten zer ikusirik izan, beti eduki ditut paraleloki ez animaliak nire bizitzan. Asturiasea jo nintzen, animalien bidezko esku hartzeak eta ikastera, terapia txakur bat nola ezik, kalada laguntza txakurra, heziketa berezi bat jaso duen txakur bat, pertsonekin esku hartzeetan aritzeko. Txakurrekin daukagun binkuloa izan daitekela ere bai terapeutikoa eta ekipo bat gera, elkarrekin goaz. Bazen kalita. Palan jolastean pila gustatzen zait eta frontenisean ere bai, han askatzen ditut, txakurrek behar duten bezala, nik askatzen ditut da dena pila gustatzen zait. Astigarrak aukeratu nun eta zehazkitoki hau ezagutzen duelako hemenatzeko paseo hau. Ni animalien artean sentitzen naiz, esan dut zoriontsu. Niretzako gizakietan igual galdu dugun parte bat, ez? Presente, gozatzen momentua.